Saio hau Larratz Arrautzak babesten du. Orainaren herri eutxuskarari, erroenari, auzolanen lokarri, txikien autari bozgora joan bi, ez etzi. Euskararen dizira, ekarri dibargia, herriaren indarraren, hauts geldi ezina. Tuterara gerturatu gara Nafarroaino ospakizuneko jaialdira. Hemen egongo gara ekitaldi ofizialean antolatzaile eta ikastoleko antolatzaileekin, baita politikariekin ere eta bertara gertutako guraso eta familiekin. Eta bertan ere egongo gara, bertan hemen egingo diren ekintzekin. Zuek zer moduz lehenengo eta bigarren gunean, Amaia? Alaxe da, Jon, lehenengo eta bigarren guneetan gaudegu, ikusten duzuen bezala jendea iristen ari da, eta giroa geroz eta hobea. Eguraldi goxoa daukagu haize pixa batekin, baina halare pozik gabiltza, eta hemen denetatik daukagu kontzertua, aurrendako jolasak, erronkak, eta horregatik lehenengo eta bigarren guneetan ibiliko gara jendearekin eta giroa ikuste dezazuen. Beraz, konta iguzu, Maite, zuk nola ikusten duzu hirugarren eta laugarren gunea? Bai, hala da, Amaia. Gu hirugarren eta laugarren guneetan egongo gara zuei hemengo giroa erakusten. Dena den orain erreportaia hasteko ekitaldi ofizialera itzuliko gara.
Bai, urtero legez, Nafarra oinezera etortean euretzako, atsegina izateaz gain, nik uste dut beharra dala, beste euskara zabaltzen laguntzea leku guztietan eta hemen bai, ez da. Ia, euskaltzale guztientzako egun ederra izango da, eta ia eguraldia laguntzen dauen, ez da. Gainera nik uste dut egun hau garrantzitsua dela, Nafarrorako zer gertatu zen epaitegietan ikusite, ez da. Hizkuntza aniztasuna eta gitxitua izan den hizkuntza bateri ateak zabaltzea, da pertsona guztien hizkuntza eskubideak bermatzea oso garrantzitsua da. Eta kezkagarria da, zentzu horretan gertatutako epaia. Itxaron daigun, hori egokitzea, lehen esan dodan lez, pertsona guztien eskubide askatasunak, hizkuntza askatasunak eta eskubideak bermatzeko. Beste alde batetik, zangura neuke, denbora kezkagarrien aurrean gagozala, ez dagoz gauzak politikarien handik etorten diren diskursoak ikusita elkarrizketarako eta akordioetarako, baina aldiz horixe da hain zuzen bilatu egin behar duguna. Horrexagaitik oso garrantzitsua da berezko abotza eukitea korteetan. Orain zentralismo joera garrantzitsu bat etorriko da, gogorra etorriko da Madriletik, ziur asko, eta horreri aurre egin beharriako, bai Euskal Autonomia Elkargotik, baita ere Nafarroatik, eta dinodan lez horretarako berezko abotza behar da. Benetan defendatzen dagoena, ez PPrekin edo Ciudadanosekin bat egiten dagoena, aldiz Nafarroako pluraltasuna onartzen dagoena, eta zentzuz gauzak proposatzeko trebetasuna daukona. Eta horregaitik uste dut, Maria Solanaren hautagaitza eta geroa bai kezkatzen dagoena oso garrantzitsua dela. Dinodan lez, oso denbora, gogorrak etorri daitekez, zentralismo joera garrantzitsua da, eta bai Euskal Autonomia Elkargoa, baita ere Nafarroak eurena dana defendatu egin behar dabe, azken baten, biztanle guztien ongizaterako. Herri erakundeen ordezkariak gaur hemen Tuteran herriberan egotea, euskararen alde, nik uste dut garrantzitsua dela, hori erakusten duen heinean, ez? Ikastolen alde, euskararen alde eta euskara hezkuntzaren alde. Uste dut hori dela gaur hemen egoteko sentidua. Hartzen du bere beziko garrantzia sententzia eta gero dekretuaren inguruko sententzia eta gero hain zuzen ere ez basko fora den gunean. Nik uste dut inoiz ez dela erraza izan aurrera pausuak eman Nafarroan euskararen normalizazioaren alde, eta beste momentu delikatu batean gaude, eta lan egin beharko dugu inteligentziez aurrera pausuak ematen jarraitzeko. Ikusi beharko dugu nola, baina hori izan behar da gure orratzpuntua eta gure ardura behintzat parlamentuan horrela egingo dugu aldugun heinean. Hala da, gaur euskarari berari ere bai bultzada ematera etorri gara Tuterara.
Behar dugu, horrelako momentuetan elkartu denak, eta denak diodanean denak da, eta hemen gaurkoan ikusi dut nahikoa anitza badela ordezkaritza eta horrekin ere bai pozik. Batzuk ere falta dira, baina horiek faltan ez dut uste botako ditugunik gehiegi. Hobezen egotea denak, baina beraien aukera da. Ari naiz Navarra Sumako ordezkari ez eta ez baitut ikusi, agian bada inor, baina nik ez dut ikusi. Dio, talde horretatik pena, baina beste alde batetatik ikusten dut asko garela ere bai. Mezu berbera defendatzen, eta euskara badela, Nafar guztion ondarea, Nafar guztion hizkuntza propioa, eta eskubideak badugula defendatzeko hori bera, eta euskaraz bizitzeko eskubidea defendatzera ere etorri gara nolabait. Atzo elkarretaratzea egintzen, Iruñean han egon ginen ere bai, izan ere atzera pausorik ezpaita eman behar euskararen defentsan. Eta orain epai bat dago, baina epaiari ere buelta ematen altzaio, hortarako bideak badira, eta hortarako indarrak batu behar dira. Horretan gabiltza lanean, JFO, eta horren alde egingo dugu lana hemendik aitzinera ere bai. Elegitea jarriko zaio epai horri? Ba ez dakit, azkenean elegitea jarriko den edo ez den jarriko, baina baietz esan digutena da gaindituko dela egoera, eta bertan bera gelditu diren artikulu horiek nolabait ere gainditzeko, bide normatiboa jorratzen ari direla, da. Ari direla lanean ikusten nola, ematen altzaion buelta horri, eta beste behin nahi dut azpimarratu, atal gutxi batzuk izan direla, bertan bera gelditu direnak, dekretua bere osotasunean ez, baina parte oso handi batean aurrera darrai, eta hori importantea da biztatik ezkaltzea. Beste parte horri, buelta emateko gai bagara, ongi, gobernuak behintzat adierazi du nahi hori. Beraz, nien nintzateke geldituko hainbeste rekurritu edo ez rekurritu elegitea azken batez sala berberara dijoa eta ez dakit emaitza zen izan daiteken. Baina, importantea da ulertu izana, gobernuan ere bai, gainditu behar dela epaia hori eta bideak zabaltzen jarraitu behar dugula. sillas que no tienen nombres. No. Ya están, las que están reservadas.
indartsu hasi gara. Eskerrik asko Idoia, Carlos. Ongi etorri. Instituzioetako ordezkariak, ikastolako lagunak, Euskal Herri osotik etorritako lagunak, Argiako gurasoak, aitonamonak, ikasleak, ongi etorriak izan zaitezte. Iritsi daba eguna, Nafarro oinez eguna. Eguraldia lagun, hementxe bildu gara ikastola eta euskararen festa handian. Ilusioz eta emozioz betetako eguna antolatu dugu zuei guztiei eskainia. Argia ikastolak jasotzen duen elkartasuna eskertzeko prestatu dugu jai hau. Eta astera goaz da. Lehenengo gurekin Maru Eriz Argia ikastolako lehendakaria izango dugu. Nahi dezunean, Maru. Unai Ualde, Parlamentuko buru jauna, Jose Maria Yerdi, lehendakari orde jauna, Carlos Jimeno, hezkuntza kontseilari jauna, Fernando Ferrer, teniente de alcalde y concejales del Ayuntamiento de Tudela, agintariak, politika, kultura, gizarte, erakundeetako ordezkariak. Ona hurbildu zareten guztiak, egunon eta ongi etorri. Nafarro oinez 2019, hemen da. Urriaren 20 iritsi da eguna. Hoy es 20 de octubre, el día ha llegado. Día de fiesta para todas las ikastolas de Navarra y para Argia Ikastola. Y sobre todo, es un gran día para el euskera en la Ribera. Ha pasado un año desde que recogimos el lekuko de la mano de Íñigo Aritza Ikastola, conscientes del reto. Hemos trabajado hombro con hombro, queríamos aprovechar al máximo esta oportunidad. Gaur, dagoeneko, esan dezakegu lortu dugula. Iritsi da. Ilusioz eta espektatiba handiz betetako eguna. Urte osoan zehar amestu duguna. Ha sido tiempo de contactos, de colaboraciones, de buscar sinergias, de levantar choznas, de vender camisetas, preparar bocadillos, de reuniones y más reuniones, de preparar coreografías y canciones, de colgar y descolgar obras de arte, montar escenarios, llamar por teléfono, escribir correos, diseñar carteles, buscar ambulancias, colocar vallas de nervios, pero sobre todo de muchas alegrías y satisfacciones. Y todo esto lo hemos hecho madres y padres, trabajadores, trabajadoras, familias y allegados de Argia Ikastola. Hemos sido gestores, contables, diseñadoras, programadores socioculturales, personas con discapacidad, jefes de personal, expertas en tráfico, albañiles, taberneros, actrices, médicos, expertas medioambientales, músicos del backline, danzaris, psicólogas y todas estas facetas y en todas estas facetas hemos aportado a un bien común, Argia Ikastola. Pasado, presente y futuro, años de esfuerzo y realidades acordes a cada época, años de avances, de logros, de conocer el euskera, su cultura, de ofrecer un modelo educativo de calidad a todas aquellas personas, familias que quieran acompañarnos y que quieran formar parte de esta realidad ribera, realidad navarra. Años de ofrecer una oportunidad a todo aquel que quiera, años de normalización no sin dificultades. Hemos sabido recoger el testigo lanzado hace 35 años por aquellas 5 familias. Hemos aceptado el reto y lo estamos proyectando al futuro. Eta hementxe gaude. Aquí estamos. Lo tenemos claro. Izan argi. Gaur, gogoan ditugu, bidaide izan ditugun pertsona, talde eta erakunde guztiak. Zuon jarrera eta egindako ekintza guztiak eskertu nahi dizkizuegu bihotzez. Esker mile, muchas gracias, merci.
Haunitz esker, haunitz urtez. Eskerrik asko, Maru. Eta orain, musika dantza pixkat, gure ikasleak berotzen diren. Aurtengo nafarroinezerako sortu dugun abestia eta koreografia Argia ikastolaren ikasleen eskutik. Aurrera, nahi duzunean. asko. Musikan daukagu Nafarroko ikastolen elkarteko lehendakaria den Elena Zabaleta. Nahi duzunean, Elena. Unai Ugalde Parlamentuko buru jauna, Jose Maria Ayerdi lehendakari orde jauna,
Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilari jauna, agintariak, politika, kultura, gizarte, erakundetako ordezkariak eta ona hurbildu zareten guztiei, egunon eta ongi etorri. Izan argi, benetan pozez betetzen hau duela 50 urtetik gora Nafarroako ikastolek hasi zuten ibilbide zoragarriarekin jarraitzen dugun guztion ordezkari izatea une honetan. Eguneroko egitekoan parte hartzen duten persona guztiak nire aldamenean sentitzen dut momentu honetan. Ez ditut izendatuko, baina beraien garrantzi individuala adierazi nahi dut. Bereziki, beraien ekarpena, saiakera, ardura, ilusioa, pazientzia, sormena eta denbora. Eta nola ez, hainbat eta hainbat tokitatik, herriberara, leku eder honetara, etorri zareten lagun guztioi eskerrik beroenak eman nahi dizkizuet zuen babes, elkartasun eta berotasunangatik. Zuen alaitasuna eta elkartasuna bidean aurkituko ditugun zailtasunak gainditzeko trampolin bilakatuko da. Izan argi, en las ikastolas de Nafarroa, en Argia Ikastola, continuamos con la tarea abierta a la innovación para conseguir nuestro objetivo. Una sociedad mejor educada, para que los alumnos y alumnas aprendan a conjugar verbos como respetar a las personas y al medio, colaborar, haciendo del auzolán una necesidad compartida y amar a las personas, a la tierra y a las lenguas que nos singularizan. Y por eso, por encima de sentencias judiciales incomprensibles, seguiremos defendiendo los derechos lingüísticos de los ciudadanos y ciudadanas navarras, también en la Ribera, porque consideramos que dentro del patrimonio cultural de las comunidades, las lenguas ocupan un lugar preeminente. Su carácter instrumental, de vehículo de comunicación humana por excelencia, hace de ellas soporte fundamental de la vida social, elemento de identificación colectiva y factor de convivencia y entendimiento entre los miembros de las sociedades. Hizkuntzak, gure hizkuntza, gure eskuara, gure historiaren ikur eta testigantza da. Erabili izan duen herriko giza taldearen esperientziaren gordailu eta belaunaldien transmisiorako tresna. Ikastolen ibilbide luzean, personen adimen sortzailean, adimen etikoan jartzen dugu gure fokoa. Gure lanaren inguruko hausnarketa egiten ikasiz, bizi garen gizartearen behar eta desioetan pentsatuz, beldurra baztertuz eta lidergo berriak urratuz. Eta une honetan, Argia Ikastolako sortzaileek, guraso zein langileek, traba guztien gainetik herriberako neska mutilek eskuara eta eskuaraz ikasi zezaten izandako gogoa, jarritako ilusioa eta egindako lana ez nituzke ahaztu nahi. Haiek ere argi izan zutelako, mila esker. Mi agradecimiento a aquellas familias y a aquellos profesionales de Argia Ikastola que basaron su quehacer en la reflexión y en la acción, creando una cultura abierta para que sus hijos e hijas pensaran en el futuro sin olvidar las raíces, para que aprendieran, para que cambiaran, para que compartieran en euskera y en otras lenguas internacionales. Agradecimiento que hago extensible a las familias y profesionales de hoy que continúan en esa tarea. Las ikastolas debemos seguir fomentando la participación, el auzolán, de las personas que participan de su proyecto. Mantener vivo el sentido colectivo y solidario como el mejor antídoto para preservar su auténtica identidad y naturaleza y su genuina dimensión social. Oihu batez, oihukatu dezagun denak batera. Gora gure hizkuntza, gora eskuara, gora ikastolak, gora Argia Ikastola eta izan argi. Hitzekin amaitzeko, Nafarroko gobernuko lehendakari ordea den Jose Maria Ierdi izango dugu hizlari. Nahi duzunean.
Nafarroako Parlamentuko lehendakaria, Tuterako udal ordezkariak, Hezkuntza Kontseilaria, Nafarroko gobernuaren beste bi kontseilariarekin batera, Argia ikastolako lehendakari eta zuzendaria, Nafarroako ikastolen lehendakarik jauna, ikastolen lagun eta euskaltzaleak egunon guztioi. Eskerrak eman nahi dizkiet Argia ikastolari eta Nafarroako ikastolen federazioari. Nafarroa oinezeko irekia ekitaldi honetan parte hartzeko gonbidapena helarazteagatik. Festa simbolikoa eta hunkigarria da honeko hau milaka nafarrentzat. Zeintzuok euskaldunak izan edo ez, gure festantzat hartu eta bizi dugun. Atsegin handiz hurbildu naiz Ebro inguruan dagoen lur emankor honetara. Bide eta kultura anitzen gurutzea den honetara, gaurkoan ateak zabaltzen dizkiguna. Guztiok zuekin batera festa honekin goza dezagun. Argia ikastolako komunitatea osatzen duzuen guztiak zoriontzeko unea da. Gurasoak, ikasle eta irakasleak, laguntzaileak eta lagunak. Gaurko egunera iristeko urte luze bat pasa duzue. Lanez betetako urtea. Estutasun eta trabaz betetako urtea ziurrenik, baina lortu duzue. Adorerik eman gabe, elkarlanean eta auzolanean, eta nola ez, ilusio handiarekin, zorionak, lagunok eta piztu ezazu gure Nafarroa oinez. Nafarroa oinezi 5. urtez erabateko babesa ematen dion gobernu baten ordezkari gisa etorri naiz gaur hona. Babesa hezkuntza eremuan eragiten duen gisa, ekimenari, Nafarroan euskeraz, irakasteari bai ikaskuntza publiko, zein kontzertuari, biak osagarriak direlako eta D ereduan alde elkarlanean aritzea deituak bai daute. Eta babesa bereziki komunitate honetako hizkuntza eta kultura aniztasunari, komunitate honek berezkoa duen hizkuntzaren bizitasunari. En estos últimos 5 años han cambiado muchas cosas, más de las que creemos para afianzar el futuro. Indudablemente ha habido también vaivenes, no han sido pocos los pasos que el gobierno, sobre todo la propia sociedad, hemos dado para normalizar la convivencia lingüística. Pero también, en demasiadas ocasiones, el euskera ha sido, por una razón u otra, motivo de controversia. Sin embargo, este gobierno, nacido del acuerdo entre diferentes, prefiere apelar a las lenguas y a la pluralidad lingüística como un argumento de cohesión y convivencia. Hoy sigue habiendo vaivenes, lo sabéis muy bien y lo hemos visto en las últimas fechas, pero estamos haciendo esfuerzos para encauzarlo, revisando, actualizando la normativa si es preciso, esfuerzos de equilibrios compartidos para que las lenguas sigan siendo en Navarra una expresión de riqueza, diversidad, pero también de orgullo y prestigio. Quiero apelar al reto que afronta hoy el cooperativismo de las ikastolas para adaptarse a los nuevos tiempos y para seguir haciendo de su modelo un proyecto educativo vivo, dinámico y de futuro, que aporte valores a nuestros jóvenes y los prepare para abrirse al mundo. Oinezeko festa honek ere, kilometro askotako ibilbide historikoa duenak, eta laugarrenez Tuterako ikastolen antolatzen dena. Agian berrantolatzeko beharra dauka, etorkizunari begira jarri eta dagoeneko abiatu den hausnarketa garatzeko beharra dauka. Duela 38 urte sortu zenean, ezarritako oinarri bera eguneratzeko bidean. Elkarlanean oinarritatuta hezkuntza eredua, modernoa, integratzailea eta euskalduna. Izan argi zuen leloa dionez eta Nafarroako komunitatearen ondoreak asko zor dizue honengatik guztiarengatik. No quiero terminar sin hacer mención a que este año el oñez adquiere una especial significación en esta ribera del Ebro, una comarca llamada a despegar, a ofrecer alternativas de futuro a sus jóvenes y a acoger el euskera como una semilla fértil. Como diría nuestro célebre bardo, zure, no la canto porque tengo poca voz y desagradable, y por lo tanto lo voy a leer simplemente, zure lur emankorretan izurtzen diren asmoak
gogotsu hartuko alditu lur gozoak. Jarraitu gure etorkizunaren itxaropena izaten. Mil esker, eskerrik asko. Eskerrik asko, Lehendakari jauna. Eta festa amaitzeko, atera mesedez zapiak. Gora Argia ikastola, gora Nafarroa oinez, izan argi! Eta Nafarroako festek agintzen duten bezala, jantzi dezagun zapia. Decía que iba a ser cortito, de cortito nada. La vuelta, por favor. Bakartxo Ruizekin gaude, Etxe Bilduko parlamentaria. Bakartxo, jai bultatu zarete pixkat ibilbide ofizial egitea, zer moduz gaurko gunean? Oso ongi, nik uste dute giro ederra egonen dela, badago, dagoeneko, jende desente ikusten da, eguraldi primerakoa, berorik ez, euririk ez, eta bueno, egun polita aldarrikatzeko, euskera herriberan ere oso bizirik dagoela, oraina dela eta bereziki etorkizuna ere badela. Izan ere gaur tuteran gaudenez, batez ere zonalde honetan euskararen bultzapena ahalik eta gehien sumatu behar da, eta batez ere Nafarroako Auzitegi Nagusiak egindako azken epaiketa dela eta, ezta? Hori da, nik uste gaur egun ezin hobea daukagula, inoiz baino beharrezkoagoa dela aldarrikatzea, euskera herriberan ez dela ezer arrotza, ez dela beste nonbaitetik datorren zerbait, baizik eta hemen hamarkada luzetan Argia ikastolak eta beste hainbat ikastolak eta beste hainbat elkartek erakundek, hainbat familiak norbanakok borrokaitzela egin dutela euskararen berreskurapenean urratsak emateko. Eta beraz, epaiak esaten baldin badu eskualde ez baskofonoan, ez euskaldunean gaudela, eta horregatik, ez dagoela bete beharrik, euskara rotulatzeko ez dagoela bete beharrik, meritu gisa ere, euskara lanpostu batzutarako aintzat hartzeko, gaur bada eguna horri ere aurre egiteko, eta berriro ere aldarrikatzeko euskara ofiziala Nafarroa osoan. Eta gaurko eguna Bakartxo, egingo duzu ibilbide guztia edo egun pasa ikusiko duzu nola amaituko duzun eguna? Bueno, ratotxo bat ibiliko gara. Egia da, asteburu luze izan dugula, hainbat mobilizazioarekin, atzo bertan Iruñan ere kontseiluak deitutako elkarretaratzea, eta gero, Kataluniako epaiari aurre egiteko beste mobilizazio erraldoia izan genuen Donostian, eta gaur ere Nafarroa oinez, bueltatxo bat gehiago emango dugu, jakina, diru batzuk utzi beharko ditugu, eta gero atxeden pixka bat hartzera. Saiatuko gara bai, ongi pasa eta mila esker. Mila esker zuei.
hasiera emango diogu bigarren ekitaldi honi. Lehen ez dizuet aurkeztu, Ugatx, nire kidea hementxe, nirekin aurkezle lanak egiten. Nafarro Oinezek baditu bereak hainbat proiektu eta hoietako bat, gero eta ezagunenagoa dugu, Txikiak Haundi. Txikiak Haundi munduko hizkuntza gutxituen handitasuna aldarrikatzeko eta haien arteko zubiak eraikitzeko sortutako Nafarro Oinezen proiektu iraunkorra da. Nafarro Oinez besta, bidelagun, euskeraren eta euskal kulturaren aldarrikapenetik hizkuntza unitzen mundurantz zabaltzeko eta hizkuntza guztiak errespetatuak izateko eskubidea lortu nahi da. Hitz ederrak proiektua bera bezalakoxea. Baina nik baino hobeto, Unai Arellanok Txikiak Haundi proiektuaren koordinatzaileak azalduko digu. Zatozte Unai, eta Bernadette Txeparako Amaia, ikaslea, Tolosako Laskurain ikastolako Iker eta Argia ikastolako Oier. Bueno, bai. Egunon ez dakiten zuten den, bai? Asko gerturatu behar da, bai? Orain bai. Bueno, ikusten duzuenez konpainia ederrean atorra aurten. Aurtengo edizioan hizkuntza gutxitua duten ikasleak ahalduntzeko bidean sakontzen jarraitu nahi izan dugu barkatu. Aurreko urtean Altsasu eta Valentziako DBH-ko gaztetxoak beraien hizkuntzen egoeraren inguruan hausnarketa egiten aritu bat ziren. Oraingoan, Euskal Herriko lurralde ezberdinetako ikasleak bildu ditugu gure hizkuntzaren iraganaz, orainaz eta geroaz aritzeko. Izan ere, esan bezala, Baionako Bernadette Txepare Lizeoa, Tolosako Laskorain ikastola eta Tuterako Argia ikastolako ikasleak izan dira Txikiak Handi egitasmoan parte hartu dutenak. Horrela, Txikiak Handi unitate didaktikoaren bitartez, aukera izan dute lurralde bakoitzaren errealitate soziolinguistikoaren azterketa egiteko, lurralde horietako herritarrek euskararekiko duten pertzepzioaz jabetzeko, munduan ditugun gainontzeko hizkuntzek duten egoeraren berri izateko, eta hizkuntzaren handitasunaren edo txikitasunaren inguruan hausnarketa egiteko. Zerk egiten du hizkuntza bat handi, zerk txiki, gutxituak ere handiak izan daitezke? Horien guztien inguruan aritu dira Baiona, Tolosa eta Tuterako DBH-ko 4. mailako gaztetxoak. Hasierako fasean Txikiak Handiko webgunean dagoen unitate didaktikoa online landuz, eta amaieran Tuteran izan duten 2 eguneko topaketan aurrez aurreko hausnarketa foroan parte hartuz. Izan ere, aste honetako astelen eta asteartean, 3 lurralde horietako ikasleak Tuterako Argia ikastolan bildu ditugu. Topaketa honetan ikaslei beraien hizkuntza hautua egiteko bestelako irizpideak eskaintzeaz gain, geografikoki nahiko urrun dauden euskal lurraldeak eta biztanleak hobeto ezagutzeko parada eman nahi izan zaie. Azken finean, euskararen herria gertutik sentitzeko aukera izan dute. Esan beharra dago hau guztia antolatzeko Akitania Euskadi Nafarroa Euroeuskaldearen laguntza jaso dugula, beraz egun hau probestu nahiko genuke erakundu honi eskerrak emateko. Azkenik, egindako lan paregabe honi amaiera emateko, hemen gurekin dira 3 lurralde horietako ikasle bana, beraiek izanen dira hain zuzen ere aurtengo egitasmoan parte hartutako ikastolen izenean, Txikiak Handi manifestua irakurri eta sinatuko dutenak. Beraz, aurrera Amaia Landri, Baionako Bernadette Txepare Lizeotek, Iker Wimerans, Tolosako Laskoraindik, eta Oier Laborde, Tuterako Argia ikastolatik. Zuena da hitza. Behitian sinatzen dugunok adierazi nahi dugu. Mundua eleanitza dela. Hizkuntzak altxor kulturarak direla eta horrek aniztasuna eta aberastasuna ematen diela munduko egialdeei. Hizkuntzak egien eta pertsonen identitaterako eta garapenerako funtsezko tresnak direla. Aldarrikatu nahi dugu, hizkuntza gutxituak ere errespetatuak eta kontuan hartuak izateko eskubidea.
gure hizkuntzak normalizatzeko behar adina laguntza eta babesa izateko eskubidea, batez ere hizkuntza arloan. Gure hizkuntzek legaltasun osoa izateko eskubidea euren eremuan. Eta gure hizkuntzetan bizi ahal izateko eskubidea gizarteko edozein esparrutan. Honako konpromiso hauek hartu nahi ditugu. Hizkuntzen normalizazioan lanen segitzeko gure arteko zubiak eraikitzea txikion batasunak handi egiten gaituelako. Manifestu honi alik eta oihartzun zabalena ematea. Eskerrik asko Unai, Iker, Amaia eta Oier. Dotore, eskerrik asko, Diego eta Igor. Eta orain, omen duen tartetxori, eskainiko diogu. Nafarroinez, urtean, une unkigarri asko bizitu ditugu, baina seguru gaude, une unkigarri hoietako bat, aurtengo omenduei egingo zaien gorazarria izango dela. Merezitakoa gainera. Batetik, Argia ikastolak omenduko duen herrigora ekimenari egingo zaio gorazarre, eta bestetik niek omenduko duen Dani Lopezi. Igo mesedez, Josu Reparaz eta Elena Zabaleta nieko zuzendari eta lehendakaria, herrigorako Ibai Sueskun eta Natxi Aranburu, eta Ablikaseko Dani Lopez. Haupa. Herrigora ekimena sortu zutenek, hau da Bizkaiko iluminatu kuadrilla batek, tartean tuteratar bat bazegoela ere, garai hartan zazpiak bat izena zeukaten. Argi izan zuten zertarako
eta nola eraman aurrera ekimen berezi hau. Euskara eta auzolana bultzatzen, bertakoa eta elkarrekin martxan jartzea adostu zuten. Txikiak handi proiektuaren definizioa egin dudanean hitz potolo bezain ederrak erabili ditut. Handitasuna, bidelagun, errespetua eta eskubidea. Eta orain ere, herrigora zer den eta omenaldia honen zergatia adierazteko hitz berberak erabiltzea egokia iruditu zait. Handitasuna. Ez dauka azalpen handirik behar. Ez aldaba herrigora ekimen handia, erraldoia esango nukenik. Jende handia ideietan, jardunean eta batez ere bihotzean. Bidelagun. Argia ikastolaren bidelagun izan da beti herrigora. Hortxe, ondoan, urtez urte, argiak hainbat proiektu aurrera eraman ditzan posible egiten duen ekimena. Errespetua. Geurea denari errespetua eta datorrenari errespetua, nola ez ba. Eta eskubidea, bai, eskubidea. Geurea den hizkuntzan bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugulako. Bi hitzetan laburbilduz, herriberatik herrigorara. Hautxe guztia erakutsi eta eman digu herrigorak. Eta horrexegatik, hainbat arrazoi gehiagotikatik ere, mila eta mila esker herrigora eta zorionak denon partetik. Josu, dituzunean? Nafarroako ikastolen elkarteak Daniel López Moreno omendu nahi izan du. Nork ez du ezagutzen Daniel López Moreno? Ablitasen jaiotako euskalduna. Txikitan bere familian inoiz euskera entzun ez zuena. Bizitzak munduan barna eraman zuen. 8 urte besterik ez zituela, bere familiak ikasle bidali zuen jesuitetara. 16 urterekin joan zen Xabierrera ikastera. Eta han izan zuen lehenengo topaketa euskararekin. Han entzun bai zuen bere lehenengo abestia euskaraz. Ondoren, Azpeitiako Loiolara joan zen. Eta han, abestiatatik haratago, euskararen alde zerbait egin zezakeela bururatu zitzaion. Eta orduantxe hasi zen euskara ikasten. Handi bueltan, euskara ikasia zuela, Nafarroako diputaziora joan zen, jakiteko, ea zer egin zezakeen edo non lan egin zezakeen euskera emanez edo bere bizitza euskeran aritzeko. Eta antxe jakin zuen, bazegoela Lizarra ikastolan lanpostu bat. Eta eskatzen zutela, bere titulazioa zuen eskaintza eta euskera jakitea. Eta antxe jarri zen Ablitasko semea Tuteran. Bertan 7 urtez aritu zen, oso elkarlan estuan bertako familiekin. Eta han izan nuenik ere bera ezagutzeko aukera, lehenengo nire lan urtean. Urteak aurrera ginala, bera irakasle izan da beti, Tuterara eskondu zen eta hemen aritu da irakasle eskola publikoan. Hainbat arlo emanez, batzuetan iaia ezer jakin gabe ere, adibidez ingelesa. Eta badugu omenaldi hau egiteko egitasmo berezi bat baita ere berarekin. Berak euskal kulturaren zabaltze lane horretan, herriberako 20 tokitako olentzeroa da. 20 herritan eta horren beste ikastetxe publikotan. Daniren bizitzak euskerak eta euskal kulturak toki berezia izan dute beti. Bai bere bihotzean eta baita ere bere espainetan. Beti izan da euskararen eta euskal kulturaren konsumitzaile. Herriberan gizon ezaguna, gizon maitatua, euskaldun neka ezina, eta horregatik ikastolen elkarteak gaur, apaltasun osoz, zorionik beroena aitortzen dion omenaldi hau egina izan dio. Zorionak, Daniel. Eta
sariak. Auzolanaren uztak eta euskararenak jaso dezatela olibondo bana loratzen eta fruituak ematen jarraitzeko. Eta orain zuen hitz batzuk, Natxi, nahi dezunen? Eta gero Dani. Hau altua, izena. Egunon guzti-guztioi. Poste naiz, zenbat pentsionista dagoen hemen. Ez duzue aurkituko inor, gu baino gehiago posten danik, ematen diguzuen sariarekin. Eskerrik asko. Antzeko berbak bota zituen Xabier Amurizak, Eusko ikaskuntzak lekona sarirako izendatu zuenean. Norrez daba postuko horretan lehiatu gabe ere, saridun izendatzen dutenean. Mila esker. Errigorren historia, egia zan, eta hain zuzen ere, tuteran abiatu zen. 2012 zen orduan. Zehatzagoak eta zuzenagoak izate aldera, aintzin historia. Zubigintzarako gonbitea izan zen ura, egotik iparrera. Eta zubigintza izan da, ezer itzatekotan, Errigoraren eginkizuna urte horietan zehar. Euskara edo euskalgintza, herri zer egin gisa nekazaritzarekin lotu eta auzolana lan tresnatzat hartuz, komunikazio estuan jarri, herribera eta beste euskal lurraldeak. Beste era batera esan da, ager baskonuma, lingua nabarroranaren zerbitzura bideratu. Gustura gaude ematen diguzuen sariagatik, lana estimatua geratu delaren seinale eta lan horretara indar biderkatuaz ekiteko gogoz itzuliko gara Nafarroako ustari esker euskarari puskan murgiltzeko berriro ere edo agerraldira bultzatzeko. Gogotsu eta indartzu sentitzen gara, hezkuntza sistema propioa, nazionala, eraikitzen ari zaretenokin besoz beso diardugulako. Gogotsu eta indartzu sentitzen gara eta pozik. Boba ez. Errigoraren txikigintzatik, hemengo ikastolaren pare, beste bide batzuk zabaltzea posible delako. Egingarria delako, herriberako ekoizle txikiak harreman zuzenean jartzea, egunerokotasunean, euskal lurraldeetako beste euskaldunekin eta euskal eskualdeekin, barkatu. Ondarroako arrain kutxetan zerbitzatu zitezkeela arroizko olioa, oibarko ardoa edo lodosako piperrak. Oihartzun, ablitazen merkatu naturala izan zitekeela eta badela biztan geratu delako. 0 kilometroaren area barruan gaude. Euskarak eta nekazal ekoizpenak jarri gaitu auzolanaren estrategiarekin espazio horretan. Horri ekin dio Errigorak eta aletxoren bat gehitu badiogu eginkizunari pozarren. Mila esker tuterako argia ikastola eta gora Nafarroa oinez. Eskerrik asko, Natxi. Eta orain zure txanda, Dani, nahi dezunen. Bai, eskerrik asko. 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 Bai, eskerrik asko.
Eskerrik asko, ez da entzuten, orain bai. Eskerrik asko omenaldi honegatik, nola ez. Naiz eta zahartu naizelaren adierazpena izan. Muchas gracias por este homenaje, a pesar de que esto quiere decir que me he hecho viejo. Hitz batzuk esan nahi eta pentsatu azaltzea zer izan den euskera nire bizitzan zehar. 4 denboraldi ikusten dut. Lehenengoa, Josuk esan duen bezala Loyola Azpeitian. Noski, orduan zea zen 1967an frankismo garaia, baina hala eta guztiz hor euskera zegoen. Azpeitin, baserrietan, eta behin izugarrizko gauza bat ikusi eta entzun nuen bertsolari bat kantatzen. Txindututa gelditu nintzen jendeak ez zuen jarrerata. Orduan nik uste izan zen lehenengo aldik esan zuela, nik hau ulertu behar dut. Baina ez nuen ezer ulertu, noski. Azpeitiari begira, gauza bat esan behar dut eta aipatu nahi dut, gero denborarekin euskarazko klaseak hartu ondoren, horko baserri batera joan nintzen, euskara ikastera, euskara egitera, euskeran murgiltzera, Odiosolatxo baserrira. Hori Azpeitian dago, baina Erresil ondoan, Erniopean. Ara eraman ninduen beste, Gotzon Garate, behar bada hemengo batean batek ezautuko du, eta orain Garateren adizkideak, hainbat jende dago horren inguruan, ze Gotzon Garate joan zen Nafarroa, Gipuzkoara, Bizkaira, Lapurdira, Benafarrora eta Zuberora, eta baserri guzti, toki bakoitzeko baserri ezberdinetan zegoen bertako euskera jasotzeko. Berak esan zidan, zoaz baserri horretara, oso jatorra dirata, eta hortxe ibili naiz beti eta jarraitzen dut joaten baserri horretara, eta hauek ere torri dira Tuterara baserri hortako seme alabak. Bigarren ibilaldia Bilbon da, noski, alde handia zegoen Azpeitia Bilbo. Bilbo orduan, diktaduran, huelgak eta bar, baina baita ere euskera berpizten ari zen. Orduan nik deuston Patxi Altuna Azpeitiarren metodoa eta gainera izan nuen suertea bera irakasle izan nuen ere. Bestela ere hemen euskaltzaindiko batzuk Patxi Goenagarekin bizi izan nintzen, orduan berez ere laguntzen gintuen asko, hemen dagoen Koldo Katxo Tuterakoa ere, jesuita gero berak ere euskera oso ongi, eta gaur egunean bera hor Durangon bizi da, Txema Usmendi ezaguna ere, ze Berria egunkarian, espetxean egondako jesuita bat, eta bar. Bilboko denboradia utziko dut, eta Bilbo utzi baino lehenago, aipatuko dut, herri gora, herri bera dagoen bat oso laguna alkarrekin lan egiten genuen, ikastolan, euskarazko eskolak ematen, Tasio Erkizia. Ezautuko duzue asko hemen ere. Hirugarren ibilaldia, Josuk esan duen bezala, Lizarrara joan nintzen. Lizarra ikastolara. Eta hortxe izan zen mirari bat ere. Lizarrako ikastolan, arro, esango dut, ume kalean euskera egiten zuten. Ez patioan ere bai noski, baina orduan badakigu Zumarragan eta Baionan, irakaslek eskaturik zeuden ikastolan gelan euskeraz. Baina patioan ez, patioan frantsesez edo espainolez. Hemen zein genuen, Jose Luis Gorostidi, zuzendariak lan handia egin zuen. Esaten zuen, gure eredua ez da A, noski, ez da G gutxiago, ez da D ere ez.
Gure eredua jota da. Jotake. Bueno, baina ez pentsa, imaginazio handia bera psikologoa zen, lasaietarra izandakoa, eta joan zitzaigun Jose Luis. Hemengoa da bere emaztea, Mario Umer. Bueno, aipatu nahi nuen ere, Lizarrako ikastolan jarraitzen du irakasle Oier Sanjurjo Osasunakoaren aitatxo. Eta orduan laguna izan dut, eta, bueno, Rafarentzat desarkada bat. Urrengo ibilaldia Lizarran bukatu, urteak aurrera eskondu behar, eta tuterako hemen dagoen eskabatekin eskondu nintzen. Eta orduan 3 seme izan genituen, 3 ikastolara, orduan ni ez nintzen sartu irakasle bezala, baina beste bide batetik, hau da, euskararekin inplikatua, semeak dudari gabe, orduan ikastolan tuteran gehiago zuzendaritza batzordean eta jotak barruan hori dudari gabe. Eta abar. Eta bosgarren denboraldia, orain dela 8 urtetik, oraintze arte, gaur arte. Eta nola ikusten dut, hemen Mikel, esatrok ikusten Mikel Arregita, egia da, apuntatu dut, bueno, ikusten dut itxaropena. Gauzatxo batzuk, zer lortu dugu? Euskadi irratia ez genuen entzuten tuteran, orain bai. Euskadi Gaztea berdin, ETB bat berdin, ETB 3 berdin. Iruñan, hemen ez dugu ikusten, Euskal Herria irratia. Alde batetik hori, bueno, Olentzero oso sartuta dago tuteran eta herrietan, egia da. A eredua jakin ezazue, 1000 bat ikasle daudela. Bueno, veo que he dicho poco así en castellano y yo veo a Carlos, por ejemplo, y así, que algunos diréis, joder, y no se acordarán de nosotros decir algo en castellano. Pues que decía que, bueno, ya lo voy a explicar de otra manera. El euskera hoy en Tudela y en la Ribera hay cuatro sutaves, 4 columnas, ¿no? La ikastola, por supuesto, el modelo A, público, con toda la seriedad del mundo, el modelo A que decía, hay unos 1000 alumnos y quiero pensar que unos 20 profesores y que está muy asentado, Cascante, Ablitas, Castejón, etc. AEK, con mucha fuerza y muchos trabajos, con mucha imaginación, AEK, y la escuela de idiomas, esos 4. Siempre luego queda clases particulares, grupos, etcétera, ¿no? Pero estos 4 sí. Y quería acabar citando, por eso te decía Miquel, y me ha costado llegar aquí, al Euskaraldia, que el año pasado lo celebramos con éxito y que este año pues volveremos a ello, ¿no? Entonces ya sabréis, el Euskaraldia, que se podría traducir como el tiempo del euskera, y que diríamos unos 11 días antes de Francisco Javier o San Francisco Javier, que es el patrón del euskera, pues dedicamos a hacer una serie de actividades que llevamos esas pegatinas de euskeraz hau bizi eta belarri prest, eta ez belarri motz, baizik belarri prest. Besterik ez, nahiko motz izan, eta hori esan nahi nuen. Eskerrik asko, Dani.
Eskerrik asko, Palma. Ibai, Natxi, Dani, eseri zaitezketeia. Eskerrik asko. Oparita guzti, Eta ekitaldi hau bukatzeko beste une hunkigarri bat izango dugu. Lekukoaren aldaketa. Tor daitezela, Lizarra ikastolako kideak, Josu Sueskun, zuzendaria, eta Unai Gardoki, lehendakaria. Argia ikastolaren laugarren nafarroineza bukatzear dagoela, jarraipena egiteko prest dugu hurrengo ikastola. Gogotsu, lekukoa hartzeko prest dagoena, bidelagun handia dugun Lizarra ikastola oraingoan. Plazera da, Lizarra ikastolari Nafarroinez 2020 antolaketaren lekukoa ematea. Zorionak, Lizarra. Bueno, ia labur egiten dudan, Hau erronka hau, erronka gogorra, baina oso polita. Lehendik eta behin, zorionak eta eskerrak eman, gaurko oineza antolatu duzuen hori. Egindako lanagatik eta transmititu izan duzuen ilusioagatik. Baita ere, eskerrak eman ikastolen mugimendua hasi zenetik eta gaurko egunera arte proiektua sendotzen lan eta lan ibilitako pertsona guziei. Jende asko ibida, nik beti esaten dut gaur egun lana egiten dugula, baina benetako lana hasiera horietan egin zutela. Hori bai lan ederra. Eta bukatzeko, Lizarra ikastolak bere 50. urte hurrena ospatzeko 2020 urtean antolatuko duen oinezera gonbidatu nahi zaituztegu. Suposatzen dut denok badakizutela Lizarra non dagoen, baina badaezpada norbaitek ez baldin badaki pixkat azalduko dizuet. Hemen bertan badaukazue ibai handi bat, Ebro ibaia, ederra. Ebro ibaia hartu, ez beraka, indarra eginez goraka, korrontea aurka daukazuela, segi gora, eta bigarren ibai gurutzean eskuinera hartu. Hor, ega aurkituko duzue. Ega ibaia usten ez baldin baduzue, segi aurrera, eta bertan aurkituko duzue Lizarra herria eta beraien lurrak. Eskerrik asko. Eta Unaiko sonda saldu den moduan, han izango gaituzue, denok zuen indarrak lagunduta, ilusioz beteriko urteari amaiera emanaz, baina urrengo 50 urteei hasiera emanaz ere. Baina, badakizue, gaur eta beti izan argi. Hori da. Eta amaitu dugu, gaurko saioa. Berriz ere, mila esker guregana hurbildu zareten guztioi. Gozatu ezazu egunaz, eta laizter arte. Hemen herriberan izango gaituzue beti beso zabal. Eta bukatzeko, mokadutxo bat hartzera, gonbidatzen zaituztegu, kanpoan dagoen beste eraikin batera, denok elkarrekin joango gara. Gora, Nafarroinez. Izan, argi!
Bueno, Maru Berrizikin gaude, hemengo lehendakaria. Maru, Bai. zer moduz gaurko eguna? Bueno, pues guri tokatzen zaigu protokolo asuntoetan eta ibiltzea, eta bueno, oraintxe bukatu dugu bigarren zatitxo hori, eta bueno, nik uste tartetxo polita eskaini dugula, jendea gustora ikusi dugu, naturaltasun oso aritu gara, eta bueno, esan beharrekoak esan ditugu, lekukoa Lizarra ikastolari pasatu diogu, eta listo, oraintxe mokadu bat hartzera joango gara, eta egunaren bigarren zati horretarako prez, bai. Nola espero duzu gaurko eguna? Jendetza espero da ibilbidean? Bai, noski. Egia esan gu hemen ibili gara, goiz osoan zehar, eta oraindik ez dugu aukerarik izan pixka bat ibilbidera ateratzeko, baina bueno, bai, jendetza espero dugu, bai. Azkenean, egun berezia da izaten da Bai. normalean Nafarroan ezan, Bai. eta egun hauetan zailtasunak egon direnein beste mobilizazio direla eta hala ere normalean etortzen diren jendea eta... Bai, eta gainera jende asko egiten du ja asteburu pasa. Badakigu autokarabanetan jende pila etorri dela, atzo ostiral gauetik ja jende berria edo ikusten genuen herrian, eta bagenekien guzti hoiek, hoie guztia zirela gaur etorriko zirenak. Beraz, oso gustora, bai. Zein helburu beten dituzute gaurko egunarekin? Bai, bueno, ez bat gehiago. Beti dago helburu ekonomiko bat, eta horri txikitzen zaizkio beste hainbeste. Marko pedagogiko berrian murgilduta gaude, gure umeak horretan ari dira, baina falta zaiguna da espazioak eta egokitzea, gelak paretak botatzea, gelak irekitzea, bueno, beste modu batera egiten ari gara gauzak, modu berritzaile batean, eta orduan hor beharko genituzkeen diruak edo, gaurko egunetik atera nahiko genituzke, beste bat izango litzateke 2013an kiroldegi bat eraiki genuen, legeak ala eskatuta eta derrigorrezko bigarren hezkuntza legeztatze aldera, eta hirugarrena izango, markatuta orduan, horren zorra txikitu nahiko genuke, aldugun neurrian, eta hirugarrena izango litzateke, gure ikastolak urteak betetzen ditu, eta mantentze lanak eta beti daude horrelakoak, bai. Ezkenean proiektu ondian mantentzeko dirua barrezkoa da. Bai. Nafarroa Oinezek aukera ematen dizu, eguna ondo aterako da, beraz, hiru hoietan inbertitu nahiko genituzke, gaur ateratako etekinak, bai. Maru, zorte hona dizugu, espero egun oparoa izatea, bai ekonomikoa eta bai alaitasun aldetik. Bai, gaurkoa festa eguna da, urte osoan zehar lanian ibili gara, helburuak hor daude, baina gaur festa tokatzen da, jendea gustora egotea gurekin, egun polita izatea, denok izan dezaten aukera gozatzeko, aurki ditzaten gustoko jarduerak, eta, festa eguna da, bai? Mila esker. Zuei eskerrak. Unai Gardokirekin gaudez, Lizarrako ikastolatik lekukoa hartu duzute hurrengo urterako. Hori da. Zer sentsazio sortu dizute lekukoa hartzeak? Posa eta datorren urte hontan lan eta lan aritzeko indarra ematen du, posa. Erronka nagusia bat da azken finean Nafarroa Oineza antolatzea, baina hala ere, zuek ere esperientzia daukazute antolatzen, ezta? Bai, esperientzia egon badago eta egia da gaur egun gauzak askoz ere antolatuagoak daudela, nietik, eta horrek ere beti lasaitasun puntu hori ematen du, ez? Egia da ere, 2020 urtean, ikastolaren 50. urte hurrena dela, eta hori aitzaki paregabea izan zela, aurrera egiteko eta urtea aukeratzeko, bai. Naiz eta urte bat geratu eta urtea luze izan, urte bat azkar pasatzen da azkenean eta batzutan igual korrika eta besak egiten dira gauza, baina ere suposatzen dute planifikatzeko denbora zutela, ezta? Bai, egia esan, bagenekien azkeneko urtea izaten dela hori ez, lan eta lan egiteko garaia, baina urrun ikusten genuen eta segitu ona llegatu da. Segitu ona llegatu da eta seguru nago hemendik datorren urrira oso labur egingo zaigula eta gustora, lan eta hala izan bedi. Zorte hona dizuegu proiektu honetan, espero dugu oso ondo prestatzea, oso gogokin eta bertan egon gara horren urtean ere. Oso ongi eta
hori lehen esan dakoa, danak gonbidatzen zaituztegu, han eguna pasatzera, 2020an. Ni esker. Zuei, agur. Saio hau Larratz Arrautzak babesten du. Serreria Aleman 40 urteko eskarmentu eta aleginetan, beti ere hobetzea eta berritzeko helburuarekin. Egitura erabilerako zura zerratzen espezializatuak, Frantziar aritza, izeia, Douglas eta alertzea materialakin. Serreria Alemanek zerbitzu hauek eskaintzen ditu. 4 aurpegietako marrusketatzea, insektizida eta fungizida tratamentuak, moldurak. Serreria Aleman, Erratzun. Beran Alkaiaga Industri Poligonoan ametsa altzariak, egongeletan azken joerak, neurri eta estilo ezberdinetako sofak, mobleak, mailapalak, lanparak eta osagarriak, koloretan eta material desberdinetan ere. Bilatzen duzun giro edo estiloa bertan aurkituko duzu. Zure etxean espezialistak, ametsa altzariak. Arizkunen Ordoki Poligonoan Baztandarra Kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra Kooperatiban hurbileko zerbitzua.